Urumea ikastolako eraikin zaharrean egindako erakusketaren ondoren, grabatutako elkarrizketa duzue orain jarraian aurkeztuko dizueguna. Aitor Ruiz Eginok marrazkietatik abiatu zuen bere arte jarduna. Bi dimentsioetako lan horiek zeramikaren bidez iritsi ziren 3 dimentsioetara. Eskulturan burdina, brontzea eta harria ere landu ditu, baina euskal artisten artean ezohikoa den aluminioa du material kutsuna. Metal distirantsua da, erdoildu gabe luzaroan bizi dena. Bizitza irudikatzeko egokia, eta aluminioaren eskutik 2 dimentsioetara itzuli da. 3D inprimatzaileekin ere hainbat artelan dauzka eginak. Ez ditut koloreak gehiegi landu nahi, garrantzia duena forma delako. Metalezko lerro garbiz osatutako forma. Ikusleak parean zer duen galdetzen dio bere buruari. Zer egitura da hau? Animalia bat, gizakia, biak batera? Zer dira hauek gizakiaren besoak, ala zuzenaren adarrak? Kutsu surrealista dute, egileak bilatzen duen misterioa.
Antropozoformak izenburuko erakusketa egin zuen, eta izen horrek ederki definitzen ditu parean ditugun formak, edo antropozofitoformak ere esan geniezaieke. Animalia gizaki horien gorputz adar luzatuek zuhaitzen sustraietatik eta adarretatik asko baitute. Eta oroar Aitor Ruiz de Eginoren lanak asko du adarratik. Adarra mendian du inspirazioa iturri, eta bere lanak adarrako izaki zidunak dira, Aristaren burutik iragazita. Hernani lan egiten du artistak, Zikuñaga auzoan duen Zikuzulo tailerrean. Hernanik harreman estua izan du antzinarotik metalgintzarekin eta Aitor Ruiz de Egino ere txikitatik egonda metalari lotuta. Aita galdetegi batean egiten baitzuen lan. Artelanak osatzeko behar duen guztia bertan du eskura, materiala biltzeko txatartegia eskura,
aluminioa galdatzeko lantegia eta metala margotzeko pintura. Dena adarraren magalean. Aukeratu zenuen Elkano eraikina zure erakusketa egiteko? Hori arrazoi bat da, bai. Zenola urtazko igaro nituen eta lagun bilenakan egin nituen eta oso leku berezi izan duen niretzako. Eta nola teorian esan dute ia botako dutela, nahi nuen eraikuntza handi bat erakusketa handi egiteko eta hori. Nola hori ikasi nuen eta aukera oso nazan egiteko. Noiz hasi zinen eskulturak egiten? Ni uste dut eskultura berandu. Ia 26 ustekin edo horrela. Baina nik uste dut txikitatik beti egin izan ditudala baskuekin gauzak. Adibidez, badakizute jolas hori bolak eta egiten den horrela tik eta... Plastilina. Bai, eta guztina eta... Baina eskulturak igual 25-26 ustekin. Zein izan zen zu egin zenuen lehenengo obra? Egin nuen horrelako gauza txiki bat. Zeramikako kurtsillo baten Hernaniko kulturetxean. Hasieran egiten dituen zeramikak nazian oso txikia, neukan beldurra horrela eta gero konfiantzarekin baina joan nahi zantutzen. Eta ondiak, Abimarian jarri dituzuna hori askotan datuzen. Hori egin nuen marrazkia ordenagailuz eta hor badaude hor biak. Eta gero hori egin nuen... Hori egin dut enpresa baten laguntzarekin hemen Hernanien Liorpen. Baina ni egin nuen aurretik beste material batean, polespanean, horrelako neurrian. Eta hori denbora asko tarrotu nuen, zerin moztu nuen dena, gero plastikoa eman, eta... Eta obra gehien kostatu zaizuna? Bat dago Liorpe lantokian, eta da 3 metro terdi bide
2 metro eta piko. Eta da hundi hondia, eta hori da burnizkoa ere. Eta hori denbora asko pila bat. Hori web horrian dago. Zer marrazki dauka? Bada erdi dinosaurio, erdi zaldia eta zaldun bat. Tanun barri. Hori dago Lehorpe lantokian. Lehorpe lantokia dago Erinozu aldera eskubian, sarreran dago, zombia da, gorri-gorria. Nola jartzen diozu prezioa ziren hori? Zaila da. Zaila da. Ze kontuan izan behar dira gauza asko. Ze ni adibidez, saltzen ditut ere galerietan, galeriak dira artean saltzen dira lekuak, dentak ere. Eta ni gehiena saltzen dut iparraldean, Frantzian. Eta han, claro, pixka garestiago jarri behar da, tamen pixka merkeago. Eta orduan, kontuan hartzen dut, zenbat dirua kostatu zaitzea, adibidez hauek niri kostatzen zein dirua funditzea. Hori, igual gero hori lana egin dudan orduak, niretzako ere mozkin bat izan behar dut. Zaila da, eta igual hemen sartzen dut prezio baten eta Frantzian beste baten. Eta zein balio du gehiago, kuadroak edo eskultura? Eskulturak. Eskulturak bakarrik hori funditzea diru asko kostatzen da. Eta lan ordu gehiago dauzkate, hauek kuadroak baino egin ez. Kuadroa egun batean aldez. Batzuk egin izan ditut egun batean. Ze horiek adibidez, nik egiten ditut bastidorea edo aluminioz dela. Eta hori horrelako bat egitea igual egun osa bat. Bakarrik egitea hori, bastidorea eta margotzeko lehen. Erabilitako materialaren arabera, behar izan duzun denboraren arabera edo sentituaren arabera. Barkatu, hori diruaren esan duzu? Prezioarena. Dena. Bai materialen arabera, denboraren arabera, dena, baino adibidez web horrian salmentan dauzkat. Eta prezio hori gutxi gara bera iparraldeko galderitan jartzen ditudan prezioak, hemen baino garestiago. Jendea etortze baldin bazit hemen tailerrera jartzen ditu merkeagoan, web horrian baino. Zenbat horra egin dezakezu diometik? Igual batean ez dut ezer egiten, ze igual dago dena jakin edo beste gauzak egiten, eta igual joate baldin manez bazikuñara, igual baldin manago bakarrik adibidez margotzeko, margoa dira, horrelako hilabetean igual egin dezazke 30 edo horrek. Hilabete batean egiten duzu gauza ezberdinak? Gustatzen zait, azten izenean margotzen, igual egoten naiz denboraldi bat margotzen, zeatea behar ditut bestela gauza asko atatzen ditugu, zikin dut, eta horrela. Bukatzen den margotzen, gordetzen dut dena, eta gero azteban naiz eskulturakin, atatzen ditut eskulturak egiteko gauzak, eta baina gustatzen zait gauza desberdinak egitera. Nola etortzen zaizu lan egiteko inspirazioa? Egia esan, nire ez dakit. Ni, hori, gutxi gora bera, hori, pentsatu behar dezu, artista guzti edo daukagu edo daukate, erabakitzen dute gauz batzuk edo kontzeptu batzuk zertaz egin ezta, igual, nire hasierakoak dira, misterioa, poesia, natura, mendiak, abereak, eta hori izan da pixkat buruan, ja hortik azten naiz gauzak egiten eta ateratzen zaizkit. Eta bizitari asko hurbilduda erakusketara? Ni kalkulatzen dut 1.200 eta 1.200 pertsona artean. Gehienak aurrak zuen bezala. Ze pasadia, 29 gela. Eta aurrak bakarri pentsatzen dut 600 artean pasatzen dela. Zein da zure ustez zure obrarik onena? Aldatu egiten da, batzutan pesatzen dut bat dela, eta gero beste batzutan beste bat.
Nire adibidez holko hori asko gustatzen zain. Begira, hortik hasi garena hirugarrena. Baina gero igual beste egun batean pesatzen dut beste badala. Hori hirugarrena. Hori, bai. Eta simplea eta pertsona bat bezala. Baina hori gero igual, hemendik aste batetara igual kansatzen dut beste badala. Eta erakusketa egin ondoren zein da daukazun sentsazioa? Oso laza egin nahi. Niretzako zan, jende asko pasatzeate eta denei esplikatu dizuen nire gauzak egiteko modua eta hori pixka gogorra hainbeste pertsonei esplikatzea zer egiten dezun eta zergatik egiten dezun. Eta gero, hori, Hernanin bertan indel jende asko ezagutzen dit eta bazagoen jende asko ez zekiela ere ez da artistan itzala edo eskultorea eta behintzatu izan dute aukere zer egiten duten. Baina, gustora egiten ez, oso gustora. Ni dituzu obra eta kuadro hemen edo zikuñagan? Hemen dauzka nik uste dut marrazki gehienak. Eta eskulturak? Eta eskulturak, hemen gehiena, baina zeramikak adibidez han dauzka askoz gehiago. Han daude zeramika gehiago. Eta lan gehiago non dituzu? Lan gehiago egiten dut zikuñagako tailerrean. Zeran dauka labea ere, eta egun hauetan ere ondu naiz beste trofeo batzuk egiten zeramikan. Eta, baina, hartzen ditut horrela. Horein nabil irudeko asuntoan ekin ze, beste lan batzuk egin behar ditut hori egiteko. Eta dituzu eskultura eta zeramika berdina, marrazki berdina? Ez gustatzen. Ez, egite baldin bat... Igual baten bat hori. Txikitxoa. Ze hori izan duzan jatik askotan errepikitu izan dut. Igual eskultura bat zeramikan egin dut 300 aldiz baino gehiago. Gauzak ez egotea errepika bat. Barik izatea bat. Bai, hori da teorian politena, baina nahi ere gustatzen zait ni ulertzen dut eta horregatik nabil horrei asko gustatzen zait. Ze bat bakarrik egiten badezu pertsona bat egin izan, bat bakarra izan dezake. Eta orduan garezkia da, baina kopia asko egiten badituzu egin ditzazkezun merkeago eta beste jendea asko erotik izatea. Eta orduan, gustatuko litzek dake bakarra izatea, baina ere gustatzen zait. Jende gehiago izatea kopia gehiago. Eta aurpegiak, zeramikarekin aurpegia nora duzu? Hori nora duzu? Hori izan nuela garai bat hasieran egin ditula aurpegi pila bat, ze ez nuen aurkitzen horrela aurpegi egiteko garaia, ez nuen gustora egoteko. Eta azkenean, egan egon, iguatze bat imazate esan dituen, alarra edo diren nola horrela hilkoa da, begira, horren marrazki horietan, horko marrazkian gorria dagona, hori da aurpegi bat, buru bat ezen da. Ia denak egiten ditu buruak, simpleak. Bai, porque azkenean nire eskultura da txiki batean ez Nik pixka bat egite ditut abstraktoagoak edo, eta lehen esan dut, niretzako misterioa eta poesia pixkat gala garrantzitsua eta nik uste dut misterio gehiago lortzen dut aurpegi aurrera izan da ez dela Eta nola zenbat denbora zenbat arratzen du itea 3D? Nahi badezu denbora gutxi egon daiteke. Zu aukeratzen duzu txikia egin edo pixkata handia egin. Zenbat eta utzune gehiago izan saiagoa da, zer egin aldia kolumnak eta jarri, eta horre gastatzen du denbora pila bat.
Baina normalena da pieza bakoitza egotea horiek 7 edo 8 ordu bakoitza. Baina hori egon daiteke gauean. Ni uste dut Egoteko oso denbora asko egin nahi da. bai, zenbat eta denbora gehiago eduki, egiten du hobeto eta perfektua. Eta baiten ere zea edo zerbait labearekin. Orain arte istripua... Behin gertatu zen zikuinagan labean hautsi egin zala. Eta atea zala kea. Kea pila bat atzea baina esan ezer gertatu. Baina, iruditzea... Horrein goz ezer gertatu. Lanarekin ez ez. Ez, horrein goz ez. Kontu handiakin ibiltzen nahiz, bai, badakit. Askotan, ni ibiltzen nahiz erramenta askokin eta saietzen nahiz kontuz ibiltzen. Zenbat denbora egoten zara nahi? Denbora aldiak egoten naiz. Hemen gehiena da impresoragatik, eta gauza pixka txupunak egin behar ditu danean, beste marrazki batzuk, edo hor tortaduzten baia, hori egiten dut, baina hemen gora gehiena zikuinagat eta jaken. Eta, baina, hemen itezu, nun zikunagarretan egin dezu honelakoak, oza, metalezak edo... Hauek egiten ditut Porespanean, zurien. Eta Porespanean egiten dut zikuinagan, gero Porespana egin edotetenean, gero Hernaniko fundizio batetara eramate ditut eta aluminioan bihurtu eta jasukitzen ditut. Hori gogorra da, lurrera erosten bada kurtzen da. Ez, ustatuko da lurra. Bai. Hauek bai, horiek ere, hartze baldin bada lurrera... Ikustu dezakegu. Bai, bai, oso da. Bai, gorra dago. Bai, hori da makizoa, fundizioan egindakoa. Eta zu... Adibidez, ceramika erortzen bada bai ustatuko da. Eta... Hau da, zenukazun... Han, irakusketan? Bai, erakusketan zenukazun da. Bai, txori hori bai. Eta... Zigu, hemen bizi... Bueno, etorri zinean zekizun ja hau dena egingo zenula. Etorri nintzanean hori etxe hau erosi genuen noin dara lagurten. Eta hau zegoen dena oso gaizki. Hau zegoen dena harriz beteta, ura hemendik, xaguak, katuak. Eta ni ikusi nuen ez da esan nuen, niretzako. Eta bai, hau dena dago pareta berria, dena somarrotuta lurra ere berria, argia berria eta... Gustatzen zaizu gehiago eskultura egitea edo marrazkia? Berdinak. Batitan niri gustatzen zait gauza oso desberdinak egitea. Baina guaita ere pelikuletako gauzak edo beste enkargoak edo ateak edo nahi dena gustatzen zait. Eta horregatik, zerrengo balintzake denbora guztien eskulturak egiten igual naskatuko nintzake, baina egite ditu gauza desberdinak. Eta zualtzen nuke egin nemo edo lago zerbait eskulturan. Bai! Eta... gaizki ateatze bazaizu eskultura bat moskatzen zera edo dela. Bai, noski. Eta baiten atea zaizu gaizki. Baina horiek dira gehien gustatzen zaidanak. Bai, Ze moskatzen zera inbeste, ez zaudela ja adi. Zaude pixkat, zergatik edo margotzen izanen gauza bat eta ez zaizu ondo ateatzen edo zaude gustora, jartzen duzu harreta gehiago edo saiatzen zera nire nintzat pixkat hori konpontzen, hobetzen eta horrela. Nik lortzen duzu poliskan. Hori dago lantoki bat oihartzunen, Areian izan da du. Eta bai daude Porespanako kalidade desberdinak. Eta tamaina zu esatu jozu nolako moztu nahi duten eta zu erosten duzu. Eta ez da norbait trabajatu ziren? Lana egin, baina hau gauza hauek egiten, edo lana egin, hauek egiten ditu danean aluminioan
lantoki batetara joatan langilea daude laguntzen diatena egiten. Baina ez, ni gustatzen zaite bakarrik egotea ere margotzeko eta zeramikak egiteko da. Bai, musikakin eta... Musikatik. Bai. Eta kuadroak... Orgauzen kuadroa, hori, Bai. zein dezu kuadroa. Hori ez, baina beste guztiak, bai. Hori den, bai. Kristala dauka eta hori kristala daukan artetik egin. Baina beste egintzeko guztiak, bai. Nore dugu. Nore dugu. Erosi duzu? Ni egin den marrazkia eta erosi dut markoa. Eta jarri dut marrazkia markoa. Tanun marrazkia zu egin dezu. Bai. Zero. Mira, ari aurreratu zaie. Hala! Kotu da. Eta zu, Bukatu baina izan alde dira. dago edo ez. Bai. Iskara eroa da. Aprobetxatu detentzeko. Uy, me estás dando un miedo. Bueno, hotza dagoenean, ekintzen da errexago. Hau da 70 gradutan. Ua, tu. Zerrek. Ez. Zer dago ez dut zati dutzen. Lucky.